Galdera erantzunak edo onartuko dituzue, bai. Kasualidadea jaurlaritzarekin gaur bertan hitz egin dut, beraiek esaten dute atzera bueltarik ez duen prozesua dela hau, eta mehatxu bat baino gehiago aukera bat bezala ikusi behar dela hori bat, eta bestetik esaten dute langile ikastolan ere badagola fusioaren aldeko iritzi korronte bat edo iritzi hori ere badagola, ez? Bi alde horiek komentatzen nahiko nituzke. Nola ikusten duzue edo... Aukerez hitz egiten duenean, gurasoei iritsi zaiguna da aukera bakarra eta hemengo eztabaidarako gunerik eta sakontasuneko bilerak eta lana eskaintzen ez duen agindu bat. Aukerak guk jarri ziogu legaltzari badagolako ikusten dagoelako Hernaniko herrian posible dela BDBH egotea. Langile ikastolak badu ibilbide aspaldiko hamarkadatan dira sendatutakoa, oso indartsua da eta bi hamaseiko ibilbide bada. Hemen hasten diren haurrak 2 urtekin 16 urte arte jarraitzen dute eta are gehiago institutura ere 18 urte arte askok jarraitu egiten dute. Eta badaude beste ikastetxe batzuk, beste egoera batzutan daudena, bakoitzak bere egoera du, eta egoera desberdinariei nolabaiteko irtenbidea edo eman ahal izateko sortu daiteke beste BDBH bat. Eta zergatik ez, Hernaniko herrian bi BDBH egon. Bi hezkuntza proiektu desberdinekin, biak onak, biak sendoak, indartsuak, eta gurasoek aukera edukiko genuke aukeratzeko bi hezkuntza proiektu desberdinetan. Eta gero, gurasoen aldetik, fusioen aldeko korronte bat edo badagoela, noski irakurtzen bezala bi iritzi eta egoten dira eta bizitza errespetagarria da. Guk hemengo prozedura funtzionatzeko dugun modua, parte hartzearen dena eta oso implikazioa altua duen parte hartze bat dena, bai guraso aldetik, ikasle aldetik, irakasleen aldetik, guk batzar nagusiak eta egiten ditugu, eta gain dela gutxi, ospatu dugun batzar nagusietan iritzi, gaiendu den iritzia, da justu fusioaren aurkakoa. Ez desu nahi, eguneko guraso guztik aurka edo alde gaudenik. Egiten duguna da beti konsensuaren bidez hartzen ditugu erabakiak, bai hau da beste edozein, eta egiten duguna da gehiengoak ateratzen du, gailentzen den erabaki hori guztiok lan egiten dugu erabaki horren alde. Eta orain hori erabaki dugu, horretan gaudelako eta arrazoi batzuk dauzkagulako eta horretan jarraituko dugu. Eta egiten zaizue eredu hau ez dela esportablea gainontzeko ikastetxe publikoetara, Hernaniko gainontzeko ikastetxe publikoetara? Edo, ez mehatxu bezala aipatu duzue, inposizioa mehatxua. Zerioak erantzun duzu, hortan lan egin du da. Bai, nik uste dut, kontua da, prozedura kontua da. Lehen ere esperientzia izan genuen, 2 urte zaritu ginean, lanean, batea, baina uste dut guztora lanean, guztora ginean, baina historia da, gehiago sakondu nahi genuen da. Kasuan behar bada, komila artean, gure aportazioak igual, beste mailakoak zirelako, edo, igual, sakontasun gehiago eskatzen zuten. Eta hor bertan bera egiten zen historioa, 2007an. Eta niretzaten, importantea da, jakitea, 2 urte hauetan, inpas bat egontala bai, baina gure aldetikan, etengabe egon gehala administrazioaren aurrean, eskatzen, guazen gai akatatzea, hau pasa baino horrenago. Eta ez digute kasurik egin. Esportablea, igual bai, baina guazen hitz egitea, guazen prozedurak imatzea. Prozeduretan zaudete batez ere desados? Momentuz bai. Zuk ez badezu aztertzen gai bat, ez dakizu noan jozaren adoz, edo ez. Arazo praktiko bat izango da, oain ja aurrematrikulazio epea zabalik dela, zuek eskatzen duzue agindua bertan bera utz dadila edo gutxinez atzeratu dadila, baina arazo praktiko hori da, datorren ostiralean bukatuko daia aurrematrikulazio epea, gurasoak ze jarrera izaten ari dira praktikoki? Eta orduan, bai egia lege fiskate ikusten abera,
premiak langileen matrikulatzea, zeren gure proiektua 2016 da, eta orduan hortaz gaude. De momentoz, inork zuek ez dituzue aurre matrikulatu ez, DBH-en egin beharko zenukete aurre matrikula zentru bateratu hortarako, ezta? Gaur egun 6. mailan gaudela. Naiz eta horri agian gehitu, gaur egun oraindik zentro hori ez dela existitzen. Juridikoki esan nahi duzu. Juridikoki ez da existitzen, ez dauka zuzendaririk, ez dauka irakaslerik, ez dauka ezer. Orduan, nola eskatu guraso batzuri matrikulatzea zentro batean existitzen ez dana. Gaur egun hori osokoak iruditzen zaigu. Normalean, guraso batek aukeran hartzen ditu zentro diferenteak, diferentezko hezkuntza proiektuak, eta horren arabera aukeratzen du nun matrikulatu. Ezer ez dagoen horretan nola matrikulatuko duzu zure seme alaba. Horiak kezkarik handiena. Mobilizazioa aipatu dituzue, jarraituko dute ostegunetako horrekin? Hori da, oaingoz izango da mobilizazio hori da, ostegunetako hori. Momentuz matrikulazio epean gaude eta ikusiko da gero ere zer gertatzen da, matrikulazio datuekin, delegalizakoekin ere nahiko genuke egun aztertzeko datuak eta bat, printzipioz mantentzen ditu.